gure inauterietako emanaldi honetara. Eskerrik asko, etortzeagatik eta aurten ere hemen gaituzue ongi pasarazteko asmotan. Bueno, kaixo, ikusi dutzue, beti nola ez, beti azken momentuko ustekabea gertatzen dezigu, barkatu pixkat atzerapen hau. Aurten jakingo duzuen bezala, horreketan, kirolaz beteko zaigu, kirolariz josiko zaigu. Eta besterik gabe, emanaldiari hasiera emateko, 4 eta 5 urtekoak etorriko zaizkigu. Hauek, Ozeano Gardenen batetik datozen urpekariak ditugu. Aurrera ba!
urteko lanetan, eta?